Gu gara hezkuntza egunero egiten dugunok, goizero gure eskola eta institutuak irekitzen ditugu. Gu baino lehen beste lankide batzuk izan ziren, haiek bidea irekitzen hasi ziren. Gaur, guk dugun ezagutza, haiek sortu zuten, haien esfortzuarekin, haien pasioarekin. Gurekin daramagu gure aurrekoen historia. Gaur, irakasleok aurrekoen testigoa jasotzen dugu, eta bidea jarraitzen dugu. Egunero, hezkuntzako historioaren hurrengo orria idatziz. Irakasleak gara, hau da gure lana, eta harrotasunez diogu kolektibo honetako partaideak garela. Egunero, mundua aldatzen dugula ikaslekin dugun konpromisoaren bidez. Aurrekoek sortutako ezagutza jasotzen dugu. Eta horretan, teknologia, hizkuntzak txertatzen ditugu, baita zientziaren aurrera bideak ere. Gaurko mundua globala da, denak gertu dago. Beste lurraldetan dauden irakaslekin bat egin dezakegu, eta esperientziak elkartrukatu. Geroa aukerez beteta dago. Irakasleak gara, hezkuntza publikoa egiten dugu. Guztiak hartzen dituena, atzean inor uzten ez duena, kanpoan inor uzten ez duena. We have taken teachers seriously. We respect them, we give them autonomy in the school and pay them well.